Bueno, urtero bezala elkartu gara hemen prentsaurreko honetan Irurtzun eta Arakilgo azokaren berri emateko. Aurten 6. urtea dugu ja berreskuratu zenetikan, eta lehenbiziko balantze txiki bat pasaden urteekin ja ikusten dugu azokak asentatua dagoela nolabait ere, eta urten ere espero dugu beste urteetan egongo den arrakasta berdina. Gainera, badirudienez eguraldiak ere lagunduko digu, beraz, lehenbiziko deialdia da jendarteari parte hartzera animatzea, bai. Aurten badakizue urtero berrikuntzaren bat edo egiten saiatzen garela, edo beti ere gure landa eremutan dauden abere zein ekoizleen berrikuntzak ekartzen saiatzen garela. Eta aurten esan beharra dugu, ganadu azokan bertako arrazen ordezkari berri bat edukiko dugula, Euskal Astoa izango dena, hori berrikuntza gisa. Eta gero, pasaden urteko balantze positiboaren ondoren, azoka gardenaren esparruan berriz ere Irurtzun eta Arakilgo gazta txapelketa herrikoia antolatuko dela Artzai Gazta eta Idiazabal jatorri izendapenaren eskutik. Esatea beti bezala, gure landa eremuaren erakusle diren abeltzain eta nekazarien bertako arrazak aurkituko ditugula, hauen produktuak ere, eta baita ere eta oso garrantzitsua den elemento bat eta bada artisaugintzaren balioaren atzean lanean dauden artisau ezberdinak, ez? Bai baserritar eta abeltzain eta nekazari artisauak, baina baita ere gure inguruan ditugun artisauak modu orokorrean, ez? Bai zurgintza, bai harrigintza edo arginak, bai zapatariak, hau da, beste urteetan bezala, artisautza balioan jartzen duten ofizioak ikusiko ditugu. 6. edizio honetan ere hitz egingo dugu bazkari herrikoi bat antolatua dagoela. Bazkari herrikoi honen bitxikeria edo berritasuna bada bazkaria bertan sortutako produktuekin egingo dela, eta bertako ekoizleek, belardi taldean antolatzen diren ekoizleek egingo dutela bazkaria. Beraz, animatzen zaituztegu denoi bertara parte hartzera. Egia da, 13raino tiketak hartzeko data genuela, baino, data luzatuko dugu eta egunean bertan txartelak hartzeko aukera izango du jendeak. Pixka bat nahi baldin baduzu, labur bilduko dut agertuko diren ganadu ezberdinak eta agertuko diren ekoizle ezberdinak. Ganadu azokan aurkituko ditugun arrazak izango dira behi pirenaikoa, behikoetan, zaldietan eukiko ditugu 2 variedade, 3, bi variedade potxokak eta burgete arrazak izango direnak, eta gero astoarekin 3. variedadea Euskal Astoa. Hauntzetan, hauntz pirenaikoa izango dugu, noski arditan ardilatxa, bai mutur beltza eta bai mutur txuria edo mutur gorria, rasa nabarra deritzona eta sasiardia eukiko ditugu. Txerrietan euskal txerriak edo pio nabarro bezala ezagutzen den arraza. Gero euskal oioak eukiko ditugu eta euskal oioetan bertan aurkitzen ditugun variedade ezberdinak. Gainera euskal oioak ekarriko dituztenek bertako oioen katalogazioa eta puntuazioa egingo dutelarik. Bertako produktuetan aurkituko ditugun ekoizleak, baino ekarriko dituzten produktuak azpimarratuko ditugu. Hemen eukiko ditugu bertako esnekiak, bai behi esnekiak, bai hauntze esnekiak eta bai ardi esnekiak. Hauntze eta ardi esnekietan bereziki gaztak eukiko ditugu, eta ardi esnekietan bereziki Idiazabal jatorri izendapena eta Artzai Gaztan aurkitzen ditugun gaztagile ezberdinak eta gazta ezberdinak. Gainera, eukiko ditugu marmeladak, eukiko ditugu barazkiak, karakolak, olioa, ogiak, pastak eta beste urtetan egoten diren produktu ezberdinak. Baita olioa,
Eta esparru horretan gainera esan behar dugu talogileak ere egongo direla, beren taloak dastatzeko aukera eukiko dugularik. Eta ondoren eukiko ditugu, lehen esan dudan bezala, artisauak, eta artisauetan aurkituko ditugu zapatariak, aurkituko ditugu bitxigintzak, Bruna nahien erakustaldia Forjas Brun edo Burni lanketarekin, beren ausko erraldoia ekarriko dute eta beti bezala erakusketa bat egingo digute. Eta, bai harrigintza, bai egurgintzan ibiltzen diren artisauak. Esan beharra dago ere, garai bateko lanabesak eta lanabesekin lan egiten duen elkarte bat etorriko dela, urtero bezala. Eta urtero bezala, beraien kainoia ekarriko dute goxokiak jaurtitzeko gure umetxo edo semetxoen divertimenturako. Eta azpimarratzekoa da, joan den urtean eduki zuen exitoa edo ikusita arratsaldean ere plana egongo dela. Arratsaldean herri kirolak edukiko ditugu eta herri kirol horietan bai harri jasotzea eta bai egur mozteari ekingo diote. Gainera, Inazio Perurenak nolabait ere bere harriaren inguruan eta harri jasotzearen inguruan nolabaiteko argibide batzuk emango dizkigula. Eta, azkenean egun osoa beteko dugu, Irurtzun eta Arakilgo azokarekin, eta azkenean hori da helburua. Hasi zen eguerdiko egun bat bezala eta bilakatu da egun osoko ekimen bat. Beraz, egun osoan parte hartzea deitzen zaituztegu, eta egun osoan parte hartzeko bazkariak edukiko duen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Nahi duenak aitzakirik ez duelako edukiko. Gainera, esan behar dugu, Irurtzun eta Arakilgo azokaren markoan, hurrengo astean, ostegunean, dokumental bat botako dugu, hemen Sakanan hausnarketa batekin hasi gara, eta gure eskoletan zer dan jaten duten gure aurrek eta zer egin daitekeen jangela horietan eta gure aurren elikadurarekin. Eta zentzu horretan, El plato y la vida den dokumentala botako da arratsaldeko 7:00 ostegunean, esan dudan bezala. Bertan solasaldi txiki bat egongo da, esan behar dugu Sakanan garapen agentziatikan eta guraso elkarte hainbaten aldetikan abiatu dela nolabaiteko sensibilizazio hau, eta marko horretan kokatzen dugula baita ere Irurtzungo azoka. Irurtzungo azoka bada lehen sektorea eta elikaduraren inguruko hausnarketa esparru bat, eta horretarako motore izan nahi du. Eta pasaden urtean Sustainability dokumentala bota genuen bezala, aurten El plato y la vida dokumentala botako da. Iriberrin izango da, Iriberriko aretoan, eta denak gonbidatuak zaudete, eta bereziki hezkuntza munduan ibiltzen den jendea, gonbidatu nahi dugu.